Bueno, Euskaraldiak jarri du martxan etxealditik Euskaraldira kanpaina. Egiz esan, etxealdi kontu honekin preokupazio apur bat badago, ez? Lehenengoko hizkuntza erdera izatean, ez? Azken finean, jasotzen duen informazioan ehuneko 80 pikua erderazkoa da, denda batera joten baldin magarean ikusten duen kartelak normalian erderaz dauz, bateron bat igual euskaraz egongo da, baina gehienak erderaz dauz. WhatsAppetik eta jasotzen duen, mobiletik jasotzen duen gauzak, memeak diela, bideoak diela, eta gehienak erderaz dauz, eta preokupazio apur bat badauku, ez dakit, bigarren maila baten euskara gelditzekoa egoera honetan, ez? Eta, hainbat ekintza sortu ziren herri batzuetatik, eta horreik ekintzak ikusitza Euskaraldiak esan zuen, zergatik ez, igual, kanpaina bat nazional mailara eraman eta erabili entrenamentu moduan, ez da entrenamentu bat, baina entrenamentu modu bat, gero azaro eta abenduan egingo dan Euskaraldira begira, ez? Azken finean, eskatzen dana ekimen honekin izango da, gure hizkuntza ohiturei astindu bat emutia, begiratzea Euskara ze mailatan eta zelan erabiltzen baldin badu, eta animatzea jentiari etxe barruan etxe barruan, familixan edo telematikoki egiten duen harremanetan euskeraz eitxera. Hori izango litzake apur bat kanpaina honen helburua, ez? Jentia pixkat kontzientziatu dadin euskera itxurritxik ura edateari itxi ez dutzaun bezala, euskeria alde batera ez iztera, ez? Eta etxean be euskeraz egin daigun, ez?